Liburutegi zaharraren bekaldean azterketa berezi baten emaitza dastatzeko aukera izan da, sagar mota bakarraz egindako sagardoen dastatzea. Euskal Herriko Unibertsitatearen ikerketaren emaitza da, sagar barietate bakoitzak dituen ezaugarriak bereizteko aukera goxoa. Kanpoan barrika batean iritsi da lehen muztioa, izetaren hiripareak ekarri du Konstituzio plazaraino. Ondoren, sagardo egun honetara bildu diren sagardogile guztiek eta sagardozaleek topa erraldoia egin dute. Denek batera basoa gora. Gora sagardoa, 2012ko uzta, hementxe dastagai. Urtero sagardoaren inguruan lanean aritu den norbaiti omenaldia egiten diote Gipuzkoako sagardogileek eta aurten elkarte gastronomikoak izan dira oroigarria jaso dutenak. Euskal Bilera eta Gaztelubideko ordezkariek eskuratu dute denen izenean. Euriak ez du askorik lagundu, baina trabarik ere ez du egin. Jendea erruz inguratu da sagardoa dastatzera. Guztua gaude, jendea dabil, ebila du, baina jendea animatu da. Urteroko otxura bada eta jendea animatzen nahi da.